Erdizientzia 11. zikloa dugu aurtengoa. Eta gaur bigarren hitzaldia aurrekon Javier Armenti izan gendun, urrengoan izango dugu Asier Gomez, hitz egiteko antropologiaren inguruan bat, paleoarkeologiaren inguruan batipat. Eta bueno, gero hemengoa bukatzen duenen, badakizue behaseinen izango dugula beste lau hitzaldiko ziklo bat. Bueno, gaurkoan hemen daukagu gure hizlaria, Oskar González Mendia, irakasle agregatua, ezta? Kimikaria eta kimika analitikoan doktorea. Eta gero, posgradua edo ondorengo hori, Leideneko Herberetan eginda, eta gainaz elikagaien analisian okerrezpanago espezializatua. Hori da. Eta gero, bat-batean topatzen dugu ZTF-en lan egiten, Zientzia eta Teknologi Fakultatean, eta bat-batean saltoa Euskal Herriko Unibertsitateko Arte Ederren Fakultatera. Bai, bueno, bizitzak horrelako gauzak ditu, ez? Lan aurkitzen duzun lekuan, eta, bueno, nire kasuan aurkitu eta gustoko izan nuenez, hor gelditu. Bai, gutxienez kuriosoa, ez da, pixka bat bi arloiek bilduz, ez da. Eta, bueno, agian ezautuko dezue, hemen zaudeten askok, ezautuko dezue, divulgatzaile oso ospetsua dalako, gure launa den Willin programan askotan, ez da, ebakin baitare beste askotan, eta bueno, baitare liburua idatzita dauka, ez? Por qué se marchitan los girasoles, okerrezpanago. Eta bueno, horrelako persona batei, lehenengo galderen goniokena da, marchitan los girasoles, esan nahi do, girasolak erabate galdu iten direla, edo aizera kuadrotaz. Kuadroaz, noski. Bai, gero agertuko da mendik. Oso ondo, bueno, hemendik aurrera ja, zure txanda. Eskerrik asko, Jose Luis, aurkezpenagatik, eta eskerrik asko guztioi etorri izanagatik. Azelan entzuten den, mikroarekin, kontzertuarekin, nola konpontzen garen, bai. Tira, hitz egingo dizuet olio pinturari buruz, eta nire asmoa da, ordu betez, horri buruz hitz egitea. Orduan, gero bukatzen dugunean, galderaren bat badago, posik erantzuteko aukera badaukat. Lehenengo gauza, saltzea, pintura bat, edo zein pintura, badauka alde batetik aglutinatzailea deitzen duguna, beste alde batetik pigmentua da kolorea ematen duena, eta gero askotan gaur egun pintura gehienak komertzialak direnez, gehigarri batzuk haien propietateak hobetzeko edo aldatzeko. Aglutinatzailea hitza esaten dugunean, hori da pinturari izaera ematen diona, adibidez, akrilikoa esaten dugunean da aglutinatzailea pigmentua lotzen duen sustantzia hori akriliko bat delako. Enkaustika esaten dugunean argizaria da. Eta oleopintura esaten dugunean, hor daukagun sustantzia pigmentu hori lotzen olioa da. Karo, edozein olio erabili dezakegu, joan gaitezke supermerkatura eta olioa hartu margotzeko? Ez. Ekilore olioa, ez da kokolioa, sesamolioa, horiek ezin ditugu erabili. Erabili behar dugu olio mota zehatz bat. Edo batzuk, bat baino gehiago erabiltzeko aukera dago. Gehien bat erabiltzen dena, zalantzarik gabe, da linasi olioa. Liotik erausitako olioa. Beste batzuk erabiltzeko aukera ere badago. Adibidez, intxaur olioa, ere erabili daiteke, edo lobelar olioa, adormidera erderaz. Orduan, horiek erabili ditzakegu eta besteak ez, baina zergatik. Arrazoia, beti bezala, kimikan aurkituko dugu. Substantziak, hor dauden substantziak, linazio olioan eta oliba olioan ezberdinak direlako. Oso antzekoak, baina arinki ezberdinak. Eta erantzun nagusia aurkituko dugu trigliseridoetan. Ziur inoiz egin dizuetela analitika bat, eta horrelako emaitza bat jasotzen duzue, eta trigliseridoak agertzen dira, gure odolean daudelako. Nire kasuan, gehiago bildurtzen nau kolesterolak, kolesterol altua daukadalako, baina, trigliseridoak ere arriskutsuak dira. Trigliseridoak bada gantza, esateko beste modu bat, gantz mota bat da. Kimika asko ez dut ipiniko, ez ditut molekula oso konplexuak ipiniko,
baina ulertzeko triglicerido bat hori da. Eta zergaitik deituko da triglicerido, ez? Hiru, beitu. 1, 2 eta 3. Bai, horiek dira gantz azidoak deitzen ditugunak, igual inoiz entzun duzue eroskiko iragarkiren batean, sin grasas saturadas, sin ácidos grasos, horiek dira. Bai? Eta horiek baditugu gure olean, gure gantzetan, eta baita ere landareen olio eta likido horietan. Trigliceridoak deitzen dira, daukatelako hori da glicerina molekula bat, eta 3 gantzazido. Hori da gantzazido bat, hau da beste bat, eta hori da beste bat. Ez duzue kimika asko jakin behar. Saiatzen bazarete molekula horien guztien artean ezberdintasunen bat aurkitzen, ikusiko duzue, hemen daudela 2 marratxo, hemen beste 2, hemen beste 2, hemen beste 2, horiek dira kimikariok lotura bikoitzak deitzen ditugunak. Da molekulak nola lotzen diren bakarrik. Eta badirudi lelokeria bat dela, ze molekulak oso antzekoak dira, baina oxigenoarekin nola erreakzionatzen duten asko aldatuko da. Eta bakarrik kuriositate bezala. Guztiok entzun duzu inoiz omega 3, ez? Adibidez, izokina jaten dugunean, omega 3 duela. Omega 3 da bakarrik modu bat daukaguna esateko non dauden lotura bikoitzoiek. Azten bazarete hemendik zenbatzen, 1, 2 eta 3. Eta hor aurkitzen denez, omega 3 deitzen da. Orduan, omega 3 ikusten duzuenean, molekula horiek dira. Baina tira, hemen guretzat garrantzitsua dena zera da. Triglicerido horiek erreakzionatu dezakete oxigenoarekin. Baina bakarrik erreakzionatzen dute lotura bikoitz horiek. Beraz, erreakzionatzeko lotura bikoitzak beharrezkoak dira. Eta zer gertatzen da? Linazio olioak badituela horrelako pilo bat lotura bikoitzekin. Orduan oso erraz erreakzionatzen du oxigenoarekin. Oliba olioak baditu pilo bat onenak, hori da azido oleikoa, oliban aurkitzen delako. Hortaz, oliba olioak ez dauka lotura bikoitzak edo oso gutxi ditu oxigenoarekin erreakzionatzeko, eta zer gertatzen da, molekula horiek hasten direnean erreakzionatzen oxigenoarekin, hasten dira elkarrekin lotzen, sortzen dute polimero bat, eta hori da oliopintura, hori da margoa, solido dagona. Zuek usten baduzue oliba olioa hori pinita, lehortzeko denbora pilo bat beharko du, baina linazio olioak ez, linazio olioa lehortzen da, asteak edo hilabeteak beharrezkoak dira, baina lehortuko da. Hortaz, pintura olioan, linazio olioa erabili behar dugu, lobelar olioa edo intxaur olioa. Hori da, oinarrizko gauza bat. Hau izango litzateke reakzio kimikoa, horretan ez gara sartuko, baina garrantzitsuena da konposizio kimikoa. Behar ditugu lotura bikoitzoiek egotea. Horrekin ikusi dugu oliopinturaren osagai bat. Edozein oliopinturatan hori beharrezkoa daukagu. Aglutinatzaile hori bestela, beste gauza bat izango litzatek. Orduan, linazio olioa, intxaur olioa izango dugu. Gaur egun, normalean, margoak ja denda batera goaz, eta da oliopintura, kobalto, urdina, edo burdin oksidoa. Dana prest erosten dugu. Baina orain dela zainbeste urte, posible zen pintura prestatzea. Gaur egun ere posible da nahi badugu. Adibidez, hau da, Asturiaseko kimikari batek bidali zidan argazki bat, bere gurasoek bazuten ferreteria bat, eta erakusten du nola ferreteria hortan saltzen zen linazio olioa eta kolorea emateko beharrezkoa zen beste osagaia, pigmentua. Orain hitz egingo dugu apurtxo bat pigmentuei buruz. Zerk ematen dion kolorea gure oliopinturari. Eta mundu hau oso zabala da. Ordu batean ezin dizuet pigmentu guztiei buruz hitz egin,
beraz gutxi batzuk aukeratu ditut, nire ustez bitxienak direnak edo interesgarriagoak izan daitezkenak. Hor daukazue bat, formula kimikoa ez dugu ezagutu behar. Hor barruan badago pigmentu txuri bat, eta deitzen da berun txuria. Zergatik, beruna duelako. Eta horrelako pigmentuak egiteko, askotan lortu ditzakegu mineraletatik adibidez. Hartu mineral bat, birrindu eta horrekin margotu. Baina orokorrean sintetikoak dira, gizakiok sortzen ditugu. Eta ez pentsa hori dala 19. edo 20. mendeko kontua. Pigmentu sintetikoak erabili dira historia osoan zehar. Adibidez, erromatarrek hau ekoizten zuten. Ez zuten minerala hartzen. Beraiek sortzen zuten berun txuria. Eta egiteko, behar dugu horrelako kimika esperimentu batzuk. Eta egiten dugu erreakzio kimiko batzuk. Beitu, kontatuko dizuet berun txuria nola egiten zen. Berun txuria izango litzateke hor daukazuen pigmentu txuri hori, historian zehar existitu den pigmentu txuririk garrantzitsuena. Orain debekatuta dago, noski, badakizue beruna oso toksikoa dela eta ezin da erabili. Baina 20. mendera arte erabili zen askotan. Eta beitu, nahi baduzue etzean hori egin, nire aholkua da ez egitea, beruna toksikoa delako, baina tira, behar dugu berunesko xafla bat eta ospina. Eta bi horiek kontaktuan ipini behar ditugu. Zelan egiten zuten? Erabiltzen zituzten horrelako zeramikasko ontzi berezi batzuk. Ontzi horietan badago hemen nolabait ontziaren zati bat eta hemen beste bat. Hor ipintzen zen ospina, beruna goian ipintzen zen, eta ospinaren lurrinak ateratzen zirenean, erreakzionatzen zuten berun xafla horrekin. Eta berun xafla horren gainean, kostra moduko bat sortzen zen, kostra txuria, eta hori zen berun txuria. Baina erreakzioa gertatzeko beharrezkoa zen beroa ematea eta baita CO2 iturri bat. Orduan beste zerbait erabili behar zen. Ez dakit asmatuko duzuen hemen zer dagoen. Hori aberen kaka da, gorrotza. Orduan, pentsau zelako lana ez, hori egitea. Alde batetik kaka usain hori, beste alde batetik ospin usaina, eta gainera berunaren toksizitatea. Bueno, horrela ipintzen dira xaflak, eta aste batzuk pasata, hori lortzen da. Hori kenduko litzateke, ze bakarrik gainazalean sortzen da, eta gero beruna horruzten da berriro erreakzionaraziz. Eta horrela lortzen da pigmentua. Arazoa beruna toksikoa dela, aipatu dizuedan bezala. Eta zer sortu daiteke? Gaixotasun bat edo gaixotasun sorta bat deitzen dena saturnismoa. Zergaitik deitzen da saturnismoa? Kimikariek edo alkimistek Saturno lotzen zutelako berunarekin. Antxinean metal bakoitzak baseukan bere planeta, edo astroa. Eta kasu honetan, Saturno zenez momentu horretan orbita motelena zeukan planeta, momentu horretan ezagutzen zena, eta beruna dakizuen moduan oso astuna da, esaten zuten, beruna, Saturno. Eta berunarekin intoxikatzen bazara, saturnismoa. Suposatzen da, edo esaten da, artista asko kutsatu zirela berunarekin. Egia da oso zaila dela diagnostiko mediko bat egitea urteak edo mendeak pasatu direnean. Gaur egun zaila da batzuetan, baina agian artista ospetsuena da Goya. Goya badakizue gor gelditu zela, ikertzaile batzuek esaten dute berunaren errua izan zela, beste batzuek esaten dute sifilisa izan zuela, izan daiteke berunagatik izatea. Eta hori islatzeko niri asko gustatzen zait artelan hau, ze Goyak margotu zuen, deitzen da Saturno bere semea jaten,
eta ze pigmentu txuri aurkituko dugu hor, berun txuria. Orduan hor, nolabait dena lotzen da. Esan dizuet historian zehar asko erabili dela. Ezkerrean daukazuen irudia, lehenengo mendeko artelan bat izango da, El Fayumeko erretratuak, Egipton egina, eta bestea da Picassoren artelana. 20 mendeko aldea, eta berun txuria erabili zen mende horietan zehar. Ikusten baduzue pigmentu txuri bat, 20. mendea baino lehen, ziur aski berun txuria izan zela. Gaur egun gehien erabiltzen dena da titanio txuria. Ziur aski, berun txuria baino beto ezagutuko duzue beste pigmentu bat. Niko gogoratzen dut nire aitak erabiltzen zuela. Ez artista zelako, baina adibidez, metalen gainean margotzeko, ez oksidatzeko, botatzen zitzaion pintura gorri bat, minio izenekoa. Minioa gaur egun, berez erosi dezakegu, baina minioa gaur egun ja ez da lehen erabiltzen zen minioa, beruna debekatuta dagoelako. Beitu minioa aurkitu daiteke naturan, eta da berun oksido bat, eta lehen erosten zen antioksidatzaile ona zelako. Metalaren gainean ipintzen zen, eta gero horren gainean pintura, eta horrela metala esen oksidatzen. Eta hemen beste bitxikeria bat, minioa hitza ematen dio izena miniatura hitzari. Zergatik, miniaturak, gaur egun miniatura bat esaten badut, zue pentsatuko duzue, gauza txiki bat. Baina nondik dator izen hori? Eskuizkribuetan egiten ziren marraski txiki hoiek, miniaturak ziren, zergatik miniorekin egiten zirelako. Orduan, miniatu, iluminatu, zan margo honekin margotzea. Eta gaur egun iritsi da gugana, miniatura bezala. Arrazoia, pigmentu baten izena. Nola lortzen zuten minio hori? Berriro, esan dizuet, mineral bezala existitzen zela. Baina zelako bizitza bilatzea hortik mineral hori non aurkitzen den. Modu errazago bat dago. Hartzea beruna, eta berun hori berotzea pilo bat oksidatu arte. Duan, metodorik normalena zen beruna hartzea edo berun txuria lehen ikusi duguna, oksidatzea, erreakzio kimiko bat dana, oksidazioa, eta horrela minioa lortzen zen. Eta hor daukagu beste pigmentu bat. Naturan existitzen da? Bai. Baina nola lortzen dugu? Kimikaren bidez. Eta horrekin lotuta, utziko dugu beruna momentuz talde batera, baina ez asko. Hor daukazue 19. mendeko kimikari bat. Kimikari horri behin bidali zioten mineral bat oso bitxia. Minerala hori da. Deitzen da krokoita. Krokos, grekos da azafrana. Koloreagatik, ikusten duzue horrelako kolore hori laranja duela. Tipo honek egin zituen esperimentua mineralekin, momentu horretan elementu kimiko oraindik elementu asko ez ziren ezagutzen. Eta kimikariok ez genituen gaur egun ditugun teknika sofistikatuak gauzak identifikatzeko. Eta jakiteko zer zegoen, saiatu behar zinen azido batean disolbatzen, edo sustantzia alkalino batean disolbatzen, eta ikusi zer gertatzen zen. Haranon, kimikari honek esperimentu pilo bat egin zituen, ikusi zuen hor beruna zegoela, baina beste zerbait zegoen. Eta beste zerbait hori, zerbait horri kromo izena ipinizio. Berriro etimologia eta berriro pigmentuen izenak. Kromo grekos da kolorea. Eta zergaitik ipinizion kolorea. Laranja da, kolore bat da, baina gauza guztiek daukate kolore bat. Gertatzen dena da, mineral hori, segun zertan disolbatzen zen, hartzen zuela edo kolore berdea, edo horia, edo laranja,
edo morea beste kasu batzuetan, eta ikusita kolore sorta hori, kimikariak erabaki zuen, aurkitu dudan elementu kimiko berri honi deituko diot kromo. Eta izen hori ipini eta gaur egun horrela agertzen da taula periodikoan. Non dago elementu kimiko hori? Van Goghen ekiloreetan. Hor dago berun kromato hori, orain erakutsi dizuedan formula horretan. Eta hemen, lehen Jose Luisak aipatu zuen, ni idatzitako liburuari, Por qué los girasoles deitu nion, hemen gertatzen ari delako gauza oso bitxia, ez gara kezkatu behar, ze oraindik ezin dugu begibistaz ikusi, baina analisi kimikoek identifikatu dute pigmentu hori horretan erreakzio kimiko bat gertatzen ari dela eta kromoaren kolorea aldatzen ari dela, horitik berdera. Orduan, guk ez dugu ikusiko, baina agian mende asko pasata, igual ekilore horiek ez dira inoriak izango eta berdeagoak izango dira. Beste artelan batzuetan aldaketa kimiko hori nabariagoa da. Eta arrazoia da horitik berdera pasatzen ari delako. Berriro ere, erreakzio kimiko bat. Tira. Pigmentu hori ere, berun kromo horia deitzen dena barkatu, modu sintetikoan lortzen dugu, naiz eta naturan egon. Badaude beste pigmentu batzuk, naturan existitzen ez direnak, eta gizakiok sortu duguna. Askotan, galdetzen dugunean zein den historian sortu den lehenengo pigmentu sintetikoa, erantzuna da formula hori. Hori da Egiptoko urdina. Orain dela 5.000 urte, Egipton, gai ziren pigmentu urdin bat modu artifizial batean sortzeko. Eta gainera nahiko ondo kontserbatu da. Pentsatu, hemen daukazuen irudi horrek badituela 3.000 urte baino gehiago. Egia da, Egipton kontserbazio baldintzak bereziki onak direla, ezetasun gutxi dagolako, normalean piramideen barruan edo tumba hoien barruan gordeta daude eta ez dira beste degradatzen. Baina, meritua badauka. Nola egiten zuten Egipton pigmentu hau? Behar zuten kobre iturri bat, kaltzio iturri bat, eta silizio iturri bat, area. Gauza horiek guztiak elkartzen zituzten, eta berriro ere beroa beharrezkoa zen, 850 gradu, eta honek adierazten du ere zenolako zibilizazio aurreratua zen egiptarrena, ez? Ze temperatura hori lortzea etxeko labean ez duzue lortuko. Behar duzue teknologia berezia. Eta haiek gai ziren orain dela 5.000 urte temperatura hori lortzeko. Eta horrela lortzen zuten Egiptoko urdina. Karo, hori ez da historian erabilitako lehen pigmentua. Hori da, esaten duguna dela lehen pigmentu sintetikoa. Baina historia aurrean ere pigmentuak erabiltzen ziren. Ziurazki horrelako irudiren bat ikusi duzue, Labarra artea, hau da Altamirako leizte bat, baina badaukagu Ekainen, Santimaminen, hemendik gertuago ere badaude horrelako pinturak. Zer erabiltzen zuten kasu honetan? Normalean errautzak, adibidez, erretzen zuten zerbait eta gero horrekin margotzen zuten, eta burdin oxidoa gorriak, bat ziren, harri gorriak. Horiek naturan leku askotan aurkitu daitezke eta horrekin zuzenean margotu daiteke. Zergaitik ekarri dizuet hau, zeniari naiz pigmentu sintetikoei buruz hitz egiten. Eta zan dizuet, lehenengo pigmentu sintetikoa Egiptoko urdina dela esaten dugula. Baina hor eztabaida bat egon daiteke. Zabeitu. Aurkitu dituzte astarnak, kobasulo batean, orain dela 50.000 urtekoak, eta handik ez zegoen
inolako mineral gorririk, baina aurkitu dituzte pintura gorriak kobazuloan. Zer zegoen? Mineral hori bat. Eta badakigu, burdina duen mineral hori bat, berotzen badugu, oksidatzean lortzen dela sustantzia gorri bat. Orduan, hipotesia da, gure arbasoek, orain dela 50.000 urte, mineral hori horiek berotzen zituztela pigmentu gorriak lortzeko. Hori sintetikoa da? Bueno, erreakzio kimiko bat sortu da hori lortzeko, eztabaida egon daiteke, baina interesgarria da behintzat. Gaur egun hori egiten da. Australiako aborigenek hartzen dute pigmentu horia eta berotzen dute pigmentu gorria lortzeko. Eta Italian badago pigmentu bat, siena deitzen dena, eta siena tostado da berotzen delako, eta horitik gorrira pasatzen delako. Berriro ere, erreakzio kimiko bat tartean egon da. Erreakzio kimiko gehiago, pigmentuak lortzeko. Pigmentu berdeak lortzea historikoki oso zaila izan da. Artelan askotan, artistak egiten zuena zen elkartzea pigmentu hori bat eta urdina. Eta kombinazio horretatik lortzen zen berdea eta horrekin margotzen zen. Pigmentu berdeak oso ezegonkorrak zirelako eta gainera euskarria degradatzen zutelako, segun ze pigmentu erabiltzen zen. Baina badago pigmentu berde bat, deitzen dena erderaz da berdi gris, euskaraz kupritza edo gardinga deitzen diogu, eta lortzen da berriro erreakzio kimiko baten bidez, kobrea eta ospina elkartuta. Eta hau bai, gaur egun egin dezakezue, hau ez da horren arriskutsua. Ipintzen baduzue kobre xafla bat eta ospinarekin kontaktuan uzten baduzue egun batzuk, horrelako zeo zer sortuko da. Eta hori, gure eguneroko bizitzan ere ikusten dugu. Ze herri askotan, eskulturak dira kobrezkoak, edo kobrea baino brontzea. Baina brontzea da kobrea estainoarekin. Orduan, hemen kanpoan dagoen Andres Durdanetaren eskultura horretan, ziurazki ikusiko dituzuela orban berde batzuk. Zer gertatzen da? Horrelako zerbait. Kostra berde hori hartzen badugu eta olioarekin elkartzen badugu, badaukagu olio pintura berdea. Eta, esan bezala, estatuetan ikusi dezakegu, eskulturetan ikusi dezakegu, eta agian esanguratzuena testu inguru horretan da askatasunaren estatua. Ni galdetzen badizuet, zein den askatasunaren estatuaren kolorea, ez dakit, berdea, urdina, normalean berdea erantzuten dugu. Baina askatasunaren estatua kobrez egina dago. Eta ni galdetzen badizuet, zein den kobrearen kolorea, inork ez du esango berdea denik, ez? Eta gorriska edo, bueno, askotan kolorea bera definitzeko erabiltzen dugu, ez? Kobre kolorekoa. Askatasunaren estatua, hor New Yorken ipiniztutenean, horrelako zerbait izango zen. Baina urteak pasata, gainera pentsatu, dago itsasotik oso gertu. Sustantzia kimiko, gatzak, gauza asko erreakzioak gertatzeko. Kobreak erreakzionatzen du kresalarekin, sufrearekin, eta sortzen dira hainbat sustantzia berde urdinak, eta gaur egun kolorea horrelakoa da. Hau berez ez da txarra, horri patina deitzen du jogu, eta berez babesten du. Azten bagara hori kentzen, berriro erreakzionatuko du, eta kentzen badugu berriro erreakzionatuko du, eta momenturen batian estatuari gabe geldituko gara. Danak kenduko dugu. Eta bitxikeria bezala, niri asko gustatzen zait artista honen artelan hau. Ikusiko duzue, ingelesez deitzen dela oxidation painting, dela pintura oxidatua edo horrelako zeo zer.
Koloreak begiratzen badituzue, badakit proiektorean pixkat kalitatea galdu daitekela, baina ikusten duzue kobrearen kolore bereizgarri hori eta orban berdeak. Bueno, Andy Warholek berez ez zituen artelan hauek margotu, bere lagunek baizik. Esaten da, eta printzipioz sinestu behar dugu, berak bere etxean antolatzen zituela horrelako izugarrizko jaiak, eta ipintzen zuela mixe bat kobrezko pintura batekin, eta usten zuela horri pinita. Eta eskatzen ziela besteei, txiz egin behar duzuenean, joan zaitezte horra, eta pinturaren gainean egin. Ze gertatzen da, kobrezko pintura horrek erreakzionatzen duela, lehen ikusi dugun bezala, eta kolore berdea agertuko dela. Orduan horri ikusten duzuena, da kobrezko pintura, erreakzionatu duena, Andy Warholen lagunen gernuarekin. Bueno, artea egiteko beste modu bat. Kobrea aipatuta, orain bai aipatuko dizuedala, naturan existitzen diren eta erabiltzen diren pigmentu batzuk. Hor duzuen minerala, mineral bat baino, 3 daude, bat bakarrik aipatuko ditugu urdina eta berdea, urdina da azurita eta berdea da malakita. Biak ere mineral bezala saltzen dira eta erabiltzen dira pigmentu bezala. Berriro ere hau ez da kimika eskola bat, baina begiratzen badituzue formula kimikoak ikusiko dituzue izugarri antzekoak direla. Kobrea, karbonoa, oxigenoa, hidrogenoa, bakarrik aldatzen dira proportzioak. Eta horrexegatik naturan batera bizi dira. Ze azurita posible da malakita bihurtzea. Erreakzio kimiko baten bidez. Badago edo egon zen Pradon erakusketa bat, orain dela hainbat urte, oso deigarria iruditzen zaidana, non elkartzen zituzten mineralak artelanekin. Adibidez hori da Patinirren artelana, eta museoan erakusten zen artelana erabilitako pigmentuarekin batera. Hori da azurita minerala. Hain pentsatu, zuen margotzen duzuela artelan bat azuritarekin, eta zerbait gertatzen dela eta malakita bihurtzen dela. Zeru urdin bat margotu duzu eta derrepente berdea da. Ez da egun batetik bestera gertatuko, baina gauza horiek gerta daitezke. Badago kasu adierazgarri bat, Errumaniako monastegi batzuetan, Boroneteko monastegiak, benetan bitxiak direnak, ze normalean horma pinturak daude elizaren barruan, ez kanpoan. Barruan daudenean babestuta daude, baina kanpoan badaude, euria egiten badu, ezetasun aldaketak, eguzkiak jotzen badu, degradatzeko aukera gehiago. Ez dakin nabaritzen den, baina hemen gauzak urdinago daude, eta hemen dago uraren marka, eta hortik berdeagoak daude. Hor pinturan bertan gertatu da erreakzio kimiko hori, eta azurita bihurtu da malakita. Denboraren poderioz, eta uraren eta temperaturaren eraginez. Eta pigmentu naturalak aipatzen baditugu, hitz egin behar dizuet pigmentu natural ospetsu edo behintzat garestien ari buruz. Hor daukazuena, ziurazki formula kimikoa, ez duzu ezagutuko suposatzen dut, baina izena behar bada bai. Hori da lapislazulia. Lapislazulia berez 3 mineral dira batean. Hemen dago urdina, kolore urdina da lazurita, elerekin, lehen zen azurita, orain da lazurita, baina badago ere horiska dena, hori ez da urrea, hori da pirita, eta gero badago txuria dena dala kaltzita. Hortik, prozesu fisiko baten bidez, urdina erausten da, eta pigmentu hori izan
izugarri garestia. Zen urrea baino garestiagoa. Esaten dute, margolariek kontratuak sinatzen zituztenean, lapislazulia edo ultramar urdina erabiltzen bazen, beste kontratu bat egiten zela parte, hori ordaintzeko, izugarri garestia zelako. Lapislazulia, baina esan dudan bezala, ultramar urdina. Zergaitik deitzen da ultramar urdina? Ultramar urdina da, itxasotik haratago etortzen delako. Aintzinean bakarrik ezagutzen ziren meategiak gaur egungo Afganistanen. Orduan pentsatu, ez dakit, 13. mendean, 14. mendean, Afganistanetik hau ekartzea, nondik etortzen zen? Veneziatik. Venezia zen, momentu horretan, Mediterraneoan monopolioa zeukana. Orduan, Turkiara iristen ziren gauzak, eta gero hortik itsasoz, Veneziara. Orduan, itsasoz haratago etortzen zela esaten da. Izan ere, Euskaltzaindiak hobesten duen hitza ez da ultramar urdina, da itsasoz haratago urdina. Oso garestia. Pentsatu urrea baino garestiagoa zela. Egipton erabiltzen zen, eta zeukan horrelako balio espirituala ere, baina oleopinturan ere. Guztiok ezagutuko duzuen neska perladuna, neska perlarekin artelana, turbante urdin hori, zerekin dago egina, ultramar urdinarekin. Ez dakigu nondik ateratzuen bermerrek dirutza hori, baina Delften bizi zenez, hor portu garrantzitsu bat zegoen, orduan merkataritza hortik asko pasatzen zen, eta lapislazulia ultramarra lortu zuen. Esan dizuet hau pigmentu naturala dela. Gaur egun meategi gehiago ezagutzen dira, adibidez Rusian, Hego Amerikan, Txinan, baina gauzak asko aldatu ziren 19. mendean. Zuek pentsatu, horren garestia izan da, negozio ona zela. Frantziako gobernuak esan zuen, sari bat emango diogu, hau modu artifizialan lortzen duenari. Eta gero gu geldituko gara, negozio horrekin. Société d'Encouragement pour l'Industrie Nationale, horiek ipini zuten saria, eta bi pertsonak lortu zuten modu artifizialean sintetizatzea. Jean-Baptiste Guimet eta Christian Gemmelin. Nori uste duzu eman ziotela saria? Frantsesak baziren, Guimeti. Baina ez da horren argi nork lortu zuen lehenengo. Besteak lan egiten zuen Alemanian, honek Frantzian gauza da lortu zutela pigmentu hori modu artifizialean sintetizatzea. Eta prezioa jaitsi zen, 10 aldiz gutxiago. Zeia ezen beharrezkoa Afganistanera joatea. Beste produktu kimiko batzuk elkartuz lortu daiteke. Eta gaur egun, joaten batzarete denda batera ikusiko duzue, ultramar urdina, eta erosiko duzuena izango da sintetikoa. Kasu honetan, interesgarria da ere, kolorea, edo nahiko ezaguna den kolore bat, da Klein urdina, artista batek eman zion izena, berak erabiltzen du ultramar urdina. Kasu honetan aldatu zuena, izan zen aglutinatzailea. Asmatu zuen aglutinatzaile berri bat, nolabait terziopelo itxura emateko, eta horrekin margotzen zuen, eta adibidez Bilboko Guggenheimean badago artelan bat, artista honena, urdin horrekin. Oso urdin bereztia. Da mate terziopelo itxura askoa. Baina pigmentoa, ultramar urdina. Eta agian pigmentu sintetikorik garrantzitsuena, behintzat 18-19. mendean, da hemen daukazuena. Hau deitzen da Prusia urdina. Prusia urdina ez da naturan existitzen. Ez duzue aurkituko mineral batean.
gizaki batek sortu zuen eta orain ere gizakiok sortzen dugu. Hemen daukazue bideo bat, egin zuten kultura zientifikoko katedra eta EHUko ilustrazio zientifikoko masterrean. Pixka bat adierazteko nola sortu zen pigmentu hau. Ze gauza askorekin gertatzen den bezala, nahi gabe sortu zen. Kimikari bat edo alkimista bat hobe esan da, garai horretan kimika kontzeptua igual ez zegoen oraindik barneratuta, bat zegoen pigmentu gorri bat sortzen, laka gorri bat. Eta ez dago argi erreaktiboekin okertu zen edo erreaktibo bat kontaminatuta zegoen, baina kolore gorria lortu ordez agertu zen kolore urdina. Eta esan zuen, hau ere interesgarria da. Nondik agertu da kolore urdin intentso hau. Eta hasi ziren ikertzen eta hori merkataratu zuten. Eta hasi zen erabiltzen izugarri, oso egonkorra zelako, sortzeko nahiko erraza, eta handik utzira adibidez, Japoniara iritsi zen. Eta adibidez, artelan hori Japonian egina dago, baina Prusia urdinarekin. Eta gaur egun ere, merkatuan aurkituko dugu. Prusia urdina oso pigmentu ohikoa da. Utziko ditugu alde batera pigmentu hauek guztiak direnak, esaten duguna pigmentu esorganikoak. Jatorria mineralak edo gizakiok sortuta. Baina badaude beste substantzia batzuk lortzen ditugunak landareetatik edo animalietatik. Adibidez, udan egon ginen Mexikon eta argazki hori Mexikokoa da oihalden da batean, non haiek egiten dituzte edo tindatzen dituzten haien zuntzak eta oihalak. Eta kolore horiek lortzeko bakarrik erabiltzen dituzte haien inguruan dauden produktu naturalak, landareak, animaliak eta horrelakoak. Niri bitxiena iruditzen zaidana da gorria lortzeko jarraitzen den teknika. Ze ez da landare batetik lortzen da intsektu batetik. Igual entzun duzue karmina, lotzen dugu pintalaioz batekin edo, baina karmina berez, pigmentua lortzen da kaktus batzuetan agertzen diren intsektuetatik. Intsektu horiek birrintzen direnean, ateratzen da horrelako koloratzaile gorria. Koloratzaile gorri hori oso erabila da. Ez bakarrik karminan, akuareletan, oliopinturan, erabiltzen da elikagaietan ere. Ikusten baduzue E120 gehigarria, hori da kotxiniletatik lortutako pigmentu gorria. Piruleta gorri bat, ziurazki hori aurkituko duzue. Marrubiko jogurra, ez da bakarrik marrubia. Begiratu osagaien artean, eta igual ikusiko duzue hori. Ez da ezer gertatzen, ez da toksikoa, ez ezer. Intsektuak horiek dira. Dira kaktusen parasitoak, hor sartzen dira, eta orduan, nahi baduzu karmin hori lortu, egiten dena da kaktus hori pini, eta gero jasotzen dira intsektuak. Horiek dira molekulak, eta molekulari deitzen da azido karminikoa, eta hor daukatzue, karmin hitzaren etimologia berriro ere. Intsektu horiek aurkitu ziren Mexikon, Hego Amerikan, orduan 16. mendera arte ezen existitzen hori Europan. Eta hor, heldu zirenean Hego Amerikara eta konkista egitean negozio izugarria egin zuten hori Europara ekartzen. Europan bazegoen beste intsektu bat, kermes izenekoa, eta horrek ere bazeukan bere kolore gorria, baina koloratzaile askoz ere gutxiago zeukan. Beraz, etekin askoz ere gutxiago, eta erabiltzen zen, baina behartzen ditun 10 aldiz gehiago. Orduan negozio bezala ezen hain ona. Behar bada animalietatik lortutako pigmentu edo
kasu honetan koloratzailerik ospetsuena da tiroko purpura. Purpura kolore bat izateaz gain, simbolikoki ere oso garrantzitsua da. Adibidez, Erroman edo Bizantzion enperadoreak eramaten zuten horrelako oihal bat tiroko purpuraz tindatuta. Zergatik, hau izugarri garestia zelako. Barraskilo molosko batzuetatik lortzen zen pigmentua, koloratzailea, barraskilo horiek, baina gramo bat lortzeko 10.000 barraskilo behar ziren. Orduan imaginatu, ze garestia zen. Nortzuk ordaintzen zuten horiek? Imperadorek. Edo kardenalek, ere ez, purpura hori. Oso garestia. Badaude beste tindagai natural batzuk, horren garestiak ez direnak. Adibidez, landare honen sustraietatik, rubia tintorum deitzen dena, euskaraz hotzar tindagaia, lortu daiteke pigmentu gorria, eta hori askotan erabili izan da, eta gaur egun erabiltzen da. Saltzen den pigmentua da. Eta nola ez, ziurazki izen hau ezaguna egingo zaizue, ze kolorea adierazteko erabiltzen dugu, indigoa. Adibidez, bakero urdinak, indigoarekin tindatzen dira normalian. Indigoa da, nondik etortzen zalako? Indiatik. Landare bat, deituta, indigofera tintoria. Tintoria tindatzeko erabiltzen zelako, eta indigofera jatorria adierazteko. Indigoa lortzeko, hala ere, prozesua esen horren erraza. Ez pentsa zala sustraiak hartzea, eraustea eta listo, ez. Egin behar da, oksidazio eta hartzidura prozesu bat. Argazki batzuk ekarri ditut, hartzen dira landareak, urarekin elkartzen dira, eta utzi behar dira egun batzuetan hor oksidatzen eta fermentazio prozesu bat gertatu behar da. Hortik sortzen da konposatu hori, eta ikusten duzu emakume hori egiten ari dagona da mugitzen batetik bestera oxigenoarekin kontaktuan egoteko eta kolore urdina lortzeko. Eta gero hori lehortzen uzten da, eta sortzen dira indigo pastillak edo indigo pasta. Gaur egun hau ere sintetikoki lortu daiteke, ze pentsatu zenbat bakero dauden munduan, ez daude hainbeste landare hori lortzeko. Modu sintetikoan lortu daiteke. Eta kolorea gure inguruan garrantzitsua da. Ze ziurazki Bergarako urdina entzun duzuela, orain dela 3 aste egon nintzen Bergarako saio batean, ez? Eta esan zidaten, ez? Hemen lehen industria hortzegoen eta ibaia egun batzuetan urdina jaisten zen. Zergaitik, industria horretan, Bergarako urdina esaten dugura, askotan añil hitza erabiltzen dugu, baina erabiltzen zen tindagaia da indigoa. Eta gaur egun, arrantzale jantzi hori hartzen dugunean, indigoa da. Edo historikoki behintzat indigoa, gaur egun igual beste tindagai batzuk erabiltzen dira, baina historikoki indigoa erabili da. Eta bukatzeko utzi dut esparru bat kolore edo pigmentu toksikoei. Ze beti gustatzen zaigu, ze gertatzen da, ez? Beruna toksikoa bada, baina gauza gehiago daude toksikoak. Arsenikoa, merkurioa, horiek ere pigmentuetan aurkitu ditzakegu. Haien artean, badaukagu, zinabrioa edo pigmentua denean deitzen diogu bermeioia. Bermeioia da merkurio sulfuroa. Adibidez, neska perlarekin, non izango du bermeioia? Espainetan. Gorri hori da merkurio sulfuroa. Hori da teknika analitiko bat neurtzeko merkurioa. Ikusten duzuen ondagoen merkurio gehiena, ez? Espainetan.
Hori da zinabrioa, minerala. Hortik lortzen da merkurioa. Ziurazki ikusi dituzuela termometro horiek ja debekatuta daudena merkurioa dutelako, baina lehen termometro bat apurtzen zenean, merkurio bolatxo horiek sortzen ziren, da likido izugarri berezia, ze metala da, baina likidoa da inguru giro temperaturan, baina zergaitik debekatu da, bat toksikoa delako. Artistek erabiltzen zuten, margolariek, eta beraientzat zen horren arriskutsua. Ze pigmentua ezala zegoen, sufrearekin batera, jaten baduzu toksikoa da, baina bestela margotzeko ez da horren arriskutsua. Baina beste ogibide batzuetan merkurioa erabiltzen zuten, adibidez gauzak urrestatzeko, nola merkurioak urrea disolbatzen du, erabili daiteke urrea merkuriotan disolbatuta, horrekin urrestatzen dira gauzak, gero berotzen da, merkurioa lurruntzen da eta urrea hor gelditzen da. Baina merkurioa nora doa. Lurruntzen dugu, arnasten dugu, eta hor ja arazoak daude. Edo, adibidez, sombreroak egiteko, fieltroa lortzeko ere merkurioa erabiltzen zuten. Orduan, Aliziaren kapelagile hori, igual ikusi duzue, kapelagile soroa deitzen dela, ez dagoela, zergatik da horrelakoa? Merkurioarekin lan egin duelako, merkurioz intoksikatuta dagoelako, eta intoksikazio horren ondorioz, arazoak dituelako. Ordu merkurioa txarra, baina are txarragoa izango da artzenikoa. Artzenikoa erabili izan da pigmentu berdeak lortzeko. Adibidez, zezanen artelan honetan, artzenikoa dago pigmentu batian. Pelikula hori ezagutzen duzue, argazki horrekin, hori da El nombre de la rosa, Sean Connery, hor monjeak intoksikatzen ziren, zer gertatzen zen. Bueno, bitu, aurkitu dituzte, eta hau benetazko istorioa da, hau ez da pelikula bat, aurkitu dituzte liburu batzuk, eta sala dago berdez margotuta, artzenikoa duen pigmentu batekin. Horrexegatik eskularruak, hori toksikoa delako. Beitu, hori asmatu zen 18. mendean, kimikari oso ospetsu batek egin zuen, Xile, eta gero formula hobetu zuten eta esmeralda berdea lortzeko. 19. mendearen amaieran, baina hemen dago artzenikoa eta hemen dago artzenikoa. Gero, pigmentu hori erabili zen arratoiak hiltzeko. Orduan, pentsatu dezakezuen bezala, osasunerako esen bat ere ona, ez? Arratoiak akatzeko erabiltzen bazen, baina oso ospetsua izan zen 19. mendearen hasieran. Adibidez, Erresuma Batuetan guzti zoratu ziren eta hasi ziren erabiltzen gauza askotarako, ez bakarrik margotzeko, baita soinakoei kolorea emateko, horma pintura egiteko, eta konturatu ziren jendea intoksikatzen zela, zergaitik hormetan artzenikoa zegoelako. Noski hori gaur egun debekatuta dago, eta ezin da erabili. Berriro ere, anekdota bezala kontatuko dizuet, hor egon zela lehia bat zientzilarien eta horma papera saltzen zutenen artean. Ze horma papera saltzaileek esaten zuten, ez aizue gure papera artzenikoa du, egia da artzenikoa toksikoa izan daitekela, baina jendeak jaten ez badu papera ez zaie zer gertatuko. Baina naiz eta papera ez jan, jendea intoksikatzen zen. Orduan esaten zuten, eske igual artzenikoa hegazkorra da. Hau da, solidotik gasera pasatzen da eta arnasten dugu. Probak egin zituzten, eta ez, artzeniko pigmentu hori ez zen hegazkorra. Eta orduan esaten zuten, orduan zergaitik debekatuko dugu hau, ez? Beste zientzialari bat heldu zen, eta ikusi zuen errua onjo batena zela. Hormetan,
ikusiko duzue, inoiz ikusi dituzue onddoak agertu daitezkela, beitu, pintura berdea zegoenean, onddo horrek zer egiten zuen artxenikoarekin. Berarentzat ere txarra zen. Orduan, jaten zuen, metabolizatzen zuen, hau da, modifikatzen zuen, eta gero askatzen zuen gaz bezala. Orduan, berez pintura esen egazkorra, baina onddo hoien presidentziekin sortzen zen gaz egazkorra. Eta orduan bai, debekatu zuten. Gaur egun artzenikoa ezin da erabili margoak egiteko, ez hormak margotzeko. Hori da, onddoek sortzen duten molekula egazkorra. Eta 5 minutu gehiago aguantatuko duzue? Bai? Baina. Bueno, azken gauzatxoa, bai? Hau da ja gure ikerkuntza taldearen ikerketa. Hitz egin dizuet aglutinatzaileari buruz, hitz egin dizuet pigmentuei buruz, orain hitz egin nahi dizuet gehigarriei buruz. Gehigarriak dira, lehen esan dudan bezala, pinturei gehitzen zaien gauzak, propietateak modifikatzeko. Propietateak zeintzuk izan daitezke. Adibidez, hobeto banatzeko misearen gainean, edo errezago lehortzeko. Lehen aipatu dizuet, linaziolioa ondo lehortzen dela, baina asteak edo hilabeteak behar dira ondo lehortzeko. Orduan, zeo zer gehitzen badiogu eta azkarrago lehortzen bada, margolarientzat hobeto. Gure ikerketa taldean, orain dela gutxi publikatu dugu artikulo zientifiko bat, atera da El Correon eta guzti, orduan oso pozik gaude difusioa egin diotelako. Eta beitu, hau izan da aztertu dugun artelana. Artelan hori da Santos Inurreta artistarena, artista euskaldun garaikidea, arte garaikidea egiten zuen 70ko hamarkadan, orain dela 2 urte hiltzen. Eta artelan hori, ez da ezaguna, baina ez dakit ikusiko duzuen, nola pinturaren gainean, bereziki ondo ikusten da gorri horren gainean, dagoela lausodura txuri modukoa. Hori berez, ez da margoa. Artistak ez zuen hori pini. Berak gorri berde margotu zuen, eta denbora pasa hala, agertu da lainostadura edo lausodura txuri hori. Gure lana, nik lan egiten dut Arte Ederren fakultatean, baina kontserbazio zaharberritze graduan, eta zaharberritzaileekin batera lan egiten dut. Hemen, alde batetik, zaharberritzaileak esaten dute. Hori zer da? Esku hartu behar badugu, kendu behar badugu, berriro jatorrizko itxurara itzultzeko, jakin behar dugu kimikoki zer den. Eraman nahi badugu, jakin gabe zer den ezinezkoa da. Hasi ginen aztertzen, eta egon ginen 2 urte edo erantzuna lortu arte. Hemen hobeto ikusiko dituzue lainostadura txuri horiek, guztiz aldatzen dute obraren itxura, hori ez zen artistaren asmoa. Erabili genituen hemen ikusten dituzuen instrumentu eta tresna sofistikatu horiek, eta orain dela gutxi ulertu genuen zer gertatzen zen. Berriro gure trigliserido maitiak. Trigliserido horiek, oleopintura denez, badaude geruza guztietan. Trigliseridoak horiek dira. Hauek, esan dizuet, erreakzionatzen dutela oksigenoarekin eta lehortzen direla. Orduan horiek ez dira arazoa. Baina urteak pasa hala, trigliseridoetatik azkatzen dira gantz azido horiek. Ez dakit norbaitek egin duen inoiz xaboia etxean. Xaboia egiteko modu natural batean, zer erabiltzen da? Erabiltzen da olioa edo gantz animalien gantza, eta botatzen zaio sosa kaustika, edo potasa. Zer gertatzen da xaboi bat edo etxeko xaboian, zer da erabiltzen duguna? Dira trigliseridoak apurtu ditugunak, gantz azidoak askatu dira,
eta horiek sodioarekin edo potasioarekin sortzen dute xaboia. Hori da eskuak garbitzeko erabiltzen duguna. Zer daukagu olio pinturan? Trigliseridoak. Gantz azido horiek apurtzen direnean, elkartu daitezke, kasu honetan ez sodio eta potasioarekin, baizik eta pigmentuetan dauden metalekin. Orduan ikusi duguna da, gantz azido horiek askatzen direnean, elkartzen direla berunarekin. Baina artista honek ez zuen beruna zuen pigmenturik erabili. Identifikatu ditugu bere pigmentu guztiak, eta ez zegoen beruntxuririk, miniorik, kromoririk, beruna nunbaitetik etorri behartzen. Orduan, gure ondorioa da, beruna erabiliztuela olioa askarrago lehortzeko. Lehen, saltzen zen dendetan, olio lehortzailea deitzen zena, eta zen beruna disolbatuta, hori gehitzen zitzaion olioari eta askarrago lehortzen zen. Kasu horretan beruna erreakzionatu du gure gantz azidoekin eta sortu dira molekula horiek direnak xaboi metalikoak. Bitxia bada ere, normalean guk erabiltzen ditugu xaboiak eskuak garbitzeko eta garbitasunarekin lotzen dugu xaboiak. Gure kasuan, xaboiak txarrak dira. Ze xaboiak sortu dira pintura horren gainean eta joan dira gainazalera. Eta orduan, orain badakigu zer den lausodura txuri hori. Eta dira xaboiak. Bai? Eta berriro bitxia bada ere, xaboiak garbitu beharko ditugu. Bai? Orduan hori izango da hurrengo urratsa, baina hori beste egun batera utziko dugu. Eskerrik asko zuen arretagatik, orain zerbait galdetu nahi baduzue eta erantzuna badakit erantzungo dizuet. Eta, bueno, esandakoa, liburu bat idatzi nuen, hau interesatu bat zaizue, igual liburua interesatuko zaizue. Eskerrik asko. Galderarik? Bueno, arratsalde on gabon. Kezka batzu sortu zat, bat adibidez azken esan dezun berde esmeralda hori, nik asko erabiltzen dut, eta esan diazu toxikoa dela, baina gaurko honen arsenikoa dauke, ala sintetikoa da. Ez dauka, igual, orain dela 50 urte erosi batzen, igual artsenikoa izan dezake, baina izenak mantentzen dira. Adibidez, merkatuan aurkitu ezakegu kromo horia, esmeralda berdea, baina etxe komertzialek izena mantendu dute, historikoki hori erabili delako eta tonalitate bat izendatzeko erabiltzen delako, baina formula kimiko aldatu egin dute. Gaur egun pigmentu gehienak horiek ordezkatu dira pigmentu organikoekin, dira sustantziak guztiz seguruak. Orduan, segurazki ez dela toksiko. Bueno, beste bat. Kadmiotaz ez dizut entzun zer, adibidez hori kadmioa. Bueno, kadmiok daude urdinak eta zeak eta zer da kadmioa? Hori toxikoa da? Bueno, hori oraindik ez dago oso argi. Kadmioa erabiltzen da pinturetan, da merkurioa ikusi dugu HGS, hori, kadmio dago, kadmio horiak, laranjak, gorriak, eta da kadmio eta sufrea, edo selenioa. Proportzio aldatzen, kolorea aldatzen da. Hor, bere momentuan, Europa Batasunean, egon zen proposamen bat kadmioa duten sustantzia guztiak debekatzeko. Okerez banaiz, debekatu dira plastikoak erabiltzen direnak umeen jostailuetan eta horrelakoetan. Pigmentuetan ez dago guztiz araututa, baina adibidez Winsor & Newton etxe komertzialak ja ordezkatu ditu bere akuareletan erabiltzen diren kadmio pigmentuak beste pigmentu organiko batzuekin. Orduan, toxizitateari buruz kezkak daude, ziurazki etorkizunean momenturen batean debekatuko direla, zegero eta zorrotzagoak dira neurriak, baina gaur egun oraindik aurkitu daitezke merkatuan.
Zer da gehiago, pigmentoa tubotio erabiltzea, ala pigmento be hautsen erabiltzen dean, inhalazioa. Inhalazioa pentsatzen dut, baina okerrago izango dela, pigmento oleoa sortuta daun tubo batetio baino, ez da? Bai, karo, pigmentu purua, ze azkenean olioak nolabait babesten du, ez? Pigmentu purua arriskutsuagoa izango litzateke, adibidez, karo, akuareletan, igual pigmentu kantitate gehiago dago aglutinatzaile unitate bakoitzeko. Karo, hor, toksikoa dena da kadmioa. Baina gauza guztiak, adibidez, merkurioa, nik esaten dudanean, merkurio toksikoa da, segun zein forman dagoen. Sufrearekin lotuta, oso sustantzia kimiko egonkorra denez, gure organismoarekin erreakzionatzea ez da horren erraza. Sartuko litzateke eta, bueno, baina adibidez, hartzen baduzu merkurio organometalikoa deitzen dena, gure gantzetan disolbatzen denez, hori barneratzen duzu eta zurekin geldituko da. Orduan oso toksikoa da. Kadmioarekin, kadmioa eta merkurioa, pigmentu aldetik antzekoak dira, toksizitatea, horiek dira ikerketak, eta esango dute, erentzi dezakegun kantitatea da, ez dakitzen bat mikrogramo o kilogramo bakoitzeko. Arriskutsua da, momentuz ez dago debekatuta. Momenturen batean debekatuko dute, nik apostua egin behar badut, baiezkoa da. Bueno, mikrofone guztu hartu diot. Bakarrik, justu bi kolore, aipatu ituan bi koloreoek, berde esmeralda eta hori kadmioa, nik irakurrita dauket, ean arten, nastu ezkero, reakzio kimiko baten bidez, zartatu egiten dela, kuartau egiten dela. Leheno, pentsatzen dut, leheno oso kontuan hartzen zala, oain gaurkonen ez da ezertan kontuan hartzen, agian sintetikoa dalako, ala ajola etzaiolako margolariari. Ez, gaur arrisku hori ez dago, ja ez dagoelako artxenikoa ez beruna pigmentu horietan. Egia da lehen artistek ezagutu behar zutela pigmentuen bateragarritasuna. Adibidez, beruna eta artxenikoa elkartzea esen ideia ona, degradatzen ziren. Gaur egun horrek ez dauka garrantzirik, ze erabiltzen dugun berde esmeralda eta kromo hori ez dira benetazko kromo horiak eta berde esmeralda. Orduan, arrisku hori ez dago. Oliba erabilinon gare baten ezjakinean, eta etzan sekula dekokan. Bai, hori adibidez, artista askok modu esperimentalean elkartzen zituzten olioak, adibidez, Dekunin artista ere 70 hamarkadan edo, nahazten zuen linazio olioa, beste olio batzuekin, eta hor batzutan ikusten duzu nola lehortze arazoak egon diren eta burbuioak agertzen diren oliopinturaren barruan, beste batzuek igual bota diote ura, eta ura eta olioa ez dira bateragarriak. Orduan gero hori kontserbazio aldetik izugarrizko arazoa. Beste galderarik? Ez. Besterik ez badago, eskertzea. Nik uste, lemniskata beti saiatu da berritzaile izaten. Ziur nago lehenengo hitzaldia dezula musikatua. Bai. Hau da, kolaboratzen deulako ordizi rokekin urtero, hitzaldi bat, kolaborazioan egiten dugu. Nik kamiseta ekarri dut roskan rolatzea. Primera, importantea da. Eskerrik asko, hau ikusi ahal izango dezu datorren astean gure YouTubeko sarean, baitare Javier Armentiana igota dago, eta eskertzea honen etortzea, eta holako nik uste asko ikasi dut, ni behintzet asko ikasi dut. Eskerrik asko. Igual informazio gehiagi sartu dizuet ordu batean, baina... Keba. Eskerrik asko eta nahi dezunera arte. Mi esker guztioi.